Kaixo neska mutilak, hau da Gazteon kasetaren bideobloga. Gaur film oso berezi bati buruz hitz egingo dugu. Bizitzaren erronkak, laguntasuna, barre egitearen magia. Prest al zaude historio inspiragarri hau ikusteko? Bai, pelikula hau Untouchable da. Zer gertatuko litzateke bizimodu oso desberdinak dituzten bi pertsonak elkartzean? Nola eraiki aldugu benetako laguntasuna desberdintasunak alde batera utziz? Pelikula honek galdera hauei erantzuten die. Pelikula hau frantsesa da eta bi protagonista ditu. Philip, istripu baten ondorioz elbarri geratu den gizon aberatsa da. Eta Dries, lana bilatzen ari den gaztea. Philipek Dries kontratatzen du zaintzeko eta bertan pelikula hasten da. Baina ez pentsa, hau ez da ohiko drama. Untouchable hunkitzen eta dibertitzen zaituen filma da. Pertsonaia bakoitzak elkarri erakutsiko dio jakin behar duena. Film hau ikusi behar duzu, hemen 3 arrazoi. Lehenengo arrazoia, film hau benetako historia batean oinarrituta dago. Eta horrek toke berezia ematen dio. Bigarren arrazoia. 2011an, pelikula hau atera zenean, Frantziako filmik ikusiena izan zen. Eta 3. arrazoia, ni liluratu ninduena. Pelikularen filma Ludovico Einaudik egin zuen. Munduko piano jolerik hoberenen artean dagoena. Nire ustez, hoberena. Eta egia esan da, musikaren bidez, emozio guztiak asko areagotzen ditu. Asko gomendatzen dizut, gustatuko zaizu. Eta galdetzen dizut zuretzat zer da laguntasuna? Hau izan da Gazteon kasetaren bideobloga. Beti bezala eskerrik asko eta hurrengora arte.